guretzako uste dut gure zenan, sortzen momentutik beratetik barruan daukagun kontu bat dela, ez? Antain xedia bera da azkenean gure inguruko baso ekosistemak modu egoki baten kudeatzea eta bertatik ekosistema zerbitzu desberdinak modu orekatu baten ateratzea. Zentzu hortan askotan hitz egiten dugu optimizazio baten beharrean gazela, maksimizazio prozesuatik alde inaz, ez? Azkenean intentsifikatzeko sasoia izan da 20. mendean eta muga danak gainditu ditugu planeta honenak. Zentzu hortan kontsumoa eta energia kontsumoa bera eredu bada, baina baita baso ekosistemetatik kontsumitzen dienak murriztea derrigorrezkoa ikusten dugu. Desaskundea bera gaur aipatu den bezala, edo prozesuan bertan aipatu den bezala derrigorrezen beharko den zerbait da. Orduan, trantsizio energetiko hori ardatz hartuta, edo zerbait bultzada, edo okuluen lan bezala, derrigorra, kudeaketa eredu ezberdinen inguruko gogoeta egiten dugun heinean, derrigorra betzata jaku hori ez baitan jartzea. Ez baitan jartzea, gogoeta bat itia, eta eskualde bezala, debagoienan kasuan, baina behar bada kontsumitzaile masibo garen horren baitan, ez baitan jartzea gure kontsumo ereduak, eta gure modelo energetikoa, nola ez, kontsumo eredu horren baitan. Antai baso jabe kooperatibatik argitzen prozesuan hasieratik parte hartzea erabaki ginen. Aurretik abiatu izan diazen inertzia batzui lotuta, eta gure zena zelabait jendartean, edo espazialki banatzen da debagoienetik abiatu zen, eta beste leku batzutara ere datzen da, baina debagoienan zentratuta argitzenek planteatzen dauen galdera erantzutea, deliberazio prozesu honetan, oso garrantzitsua betzate jako. Bere horretan, hobekuntza bat, edo hobekuntza nabarmenak atera daitezkelako bertatik. Edo izenak berak esaten dauen bezala, behintzat jendarte honen, debagoieneko jendarte honen iritzia argituko dugulako. Gure ustez, desaskundean sentatu beharko litzake ondorioak, baina ikusiko dugu, benetan debagoieneko jendiak zer argitzen gaitun.